badakizu nola duen izena zure familia medikoa? Bai, noski baiet, Zeidoia ditzen da. Zein duzu etxeko hizkuntza? Normalean umiekin euskeraz beti. Eta lanekoa? Lanekoa elebidun. Inoiz lapurriterik egin dituen? Ez. Beldurrik izan dezu inoiz gauez etxerako bidean? Behin baino gehiagotan bai. Beste garai batzuetan. Zaintza lanik egitea egokitu zaizu? Bai, nire aitonarekin eta amonarekin. Etxea zurea duzu edo alokatua? Nerea. Zer auto duzu? Zer, markatu? Zer auto duzu? Auto, ba, bigarren eskuko auto bat. Turan bat dakat, haundixa izan behar da, ze txian jende mordua gara. Termikoa, ez da, gasolina edo... Diesela. Terrazetan erretzea debekatu behar da? Nik uste baietz. Gutxieneko soldata gehigarri bat jarri behar du Jaurlaritzak? Nik uste hori edatu egin behar da eta ikusi egin behar da kontestuaren inguruan eta hemen ditugun baldintzen arabera. Internetez erosten duzu, zer erosten duzu, azken gauza? Ez dut asko erosten, batzutan arropa denborarik ez dakadalako. Sakelekoak debekatu behar dira eskolatan? Nik uste erregulatu egin behar dira eta horrekin kontu askokin ibili behar gara.